berria lehenengo alea, parken zai, nola, nola onginan. Bai. Lehenengo alea hori oso, oso politia izan zen. Bai, ni nire oroimena da, Hernaniko utzitako lokal batean, ez dakiz izan Adarragakoa, bai. Lokal zar-zar bat. Laborala zan bat. Hori da, bai, hor. Bai, plaza dere. Hor ginela, bueno, bai. Kazetarik eta telefonistak. Bai, eta txiki txikia zantak, bai, bai. Kriston kaosa egoten zan. Eta publizitatekoak berriz, hemen ginean, eraikuntza txurian. Bai, bai, txurian, txurian, zan, bai. Eta, bai. Ba, denbora guztian telefonoz, esketzen bai. Besterik. Orduan bai zan telefona gure herramienta bai, oso, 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 bai. Teknologikoki ere aldaketak eman dira, ez? Eman dira, ba, desentekoak, digitalizazioak ere aldaketa asko ekarri ditu administrazioan. Bai, ba, fasa, adibidez, fasa zen elementu bat leheno asko-asko erabiltzen zena, eta gaur egun, ez dugu apenas erabiltzen, eskanerra askozaz gehiago erabiltzen da. Bai, eta faktura gehienak lehen exigitzen zuten lan prebio bat, konprobanteak periodikoko paperak moztu behar genitu, gorde, artxibatu, fakturarekin batera guzti hori grapatu, bidali, gaur egun oso salbuespen dira horrela bidaltzen ditugunak. Guain publizitatea webunean argitaratzen da. Ez? Daukagu.eus eta hor argitaratzen dira bannerrak. Bannerrak ere bai pila taldatu dira. Lehen fijoak zian, gaur egun izan daiteke bideoak, dinamikoak, sailkatu dezakezu bannerroiek, segun ze zonatikan ikusi zeintzuk ez, segailotik ikusi zeintzuk ez, adibidez, bada banner bat ikusi mugikorrean modu batean, eta ordenagailotikan beste modu batean. Mm. Bai, eta guen mugikorrean zatezularen mugikorretan ere asko aldatu da. Garai baten mugikorrak erabiltzen genituen hitzeiteko bakarrik, da gaur egun berriz mugikorrak garrantzia handia hartu dute. Ahotsako ez hain beste, gero eta gutxiago ahotsako gehiago datu entzat gaur egun kazetari bat kanpora juten danean, ba, eramaten du bere mugikorra, portatila, portatilean zat pintxo bat eri interneta konektatzeko, eta momentuan ja notizia hor zintzilekatzeko, eta, bueno, eta komertzialak ere, ez? Bai, komertziala gaur egun tabletak dauzkate, komertzial guztiek, telefonoa izateaz gain, eta tabletakin mugitzen dira, eta ba, ez da berdina, produktu bat saltzea jun, eta zu kontatu bezero horreri zer izango den, edo erakustea. Bai. Gure lana nik ustet gaur egun ehuneko ehun bulego berretatik egin daitekela. Guri administrazioaren, bueno, ba, ikuten ginean banketxera, gestio batzuk egitera, edo gizarte segurantzara, edo bueno, gaur egun ja dendena bulegotik egiten dugu. Eta etxetik ere noizean behin ere egiten dugu. Etxeko ordenagailutik konektatzen gea hemen ordenagailura eta hemen dauzkagun zerbitzu guztiak dauzkagu bertatik. Bai, bai, interneta faiatzen mo geratzen da. Bai, bai, ez badazu artxibatzeko bulegoan artxibatzeko lana ez baldin baduzu, ba, amorrazten noiz itzuliko ote dan sare. Bai, dena gelditzen da, dena. Bai. Bai, bueno.